Nafarroako gobernua, gobierno de Navarra. Zer da hezkuntzaz formala? Hezkuntzaz formala helburu didaktikoetan egituratzen da eta hezkuntza formalaren osagarri da. Hezkuntza ireki eta jarraitua da, gizakiaren garapen osorako prozesuei bizi osoan ekarpena egiten diena eta borondatez aukeratzen dena. Gizarteratzeko eta parte hartzeko tresna eraginkorra da eta komunikazioa indartzen du giza harremanetan. Errealitatea aztertzen du eta malgutasunez erantzuten du. Hezkuntzaz formalak jarrera eta gaitasun zehatzen garapena sustatzen du, hau da, gure trebetasunen eta adimenen garapena. Metodologia parte hartzaileak lantzen ditu, hau da, balioen transmisioan oinarrituak eta heziketa hori jasotzen duenak berak zehazten du ikaskuntzaren bidea. Hezkuntzaz formala era askotako espazioetan garatzen da eta disiplina anitzekoa da. Jardute eremu ugari lantzeko aukera eskaintzen du. Pertsona, elkarte, kolektibo aisialdiko eskola, prestakuntza entitate eta administrazioen lanari esker gizartea elikatzen du. Bizikidetzarako esanguratsuak diren printzipioez hornituz. Zuek bezala hezkuntzan eta kulturaren eta balioen transmisioan diarduten pertsona guztiei esker, gure gizartea aurrera doa.